Kaixo lagunak, Kaixo. Gaituzue, Marta? eta Itziar, Laenana Naranja Txontxongilo taldekideak gara, eta gaurko tailer honetan paperezko antzerki bat egingo dugu bere txontxongiloekin. Prest zaudete? Bai. Ongi da. Aurkeztuko ditugu gaurko materialak. Erabiliko ditugu kutsak, gazak, etxean dekozuen edozein kutsak. Zapata kutsak, adibidez. Adibidez. Bestalde, erabiliko ditugu artaziak edo kuterrak, zelo, kola arrunta edo kola de kontakto, regla bat, eta arkatzak, rotulkiak, margo ezberdinak, bai tenperak, edozein motako margoa. Bai. Bestalde, erabiliko ditugu horriak, koloredun horriak edo horri zuriak, kartulinak. Hobeto kartulinak, bai. Hobeto kartulinak. Eta aldizkariak bebai erabiliko ditugu. Bere barruan dauden argazkiak erabiltzeko. Gero, gauza importanteak, makillatxo hauek erabiliko ditugu txontxongiloak itxasteko. Edo... Txinora jatera joaten basarete, baita ere ematen diguten makillatxo horiek palillos esaten dutenak, bebai erabili dezakegu, edo Bai. isoskietan aurkitu dezakegun makillatxoak bebai. Orduan, prest gaude hasteko. Bai. Ongi da, gure kutsa hartzen dugu, eta margostuko dugu, hau, kanpora, tapa ez dugu erabiliko. Eta bekaldean margostuko dugu lauki bat. Bai. Lauki... Baita ere, alde bateko zatitxo bat kenduko dugu bebai. Orain ikusiko duzue. Bai, horrela. Beitu. Eta orain, beste aldean. Hemen, esan dugun moduan. Gero, moztuko dugu kuter batekin. Zergatik kuterra, agian daukazuen kutsa gogorra baldin badaba kuterrarekin hobeto moztu ezagu. Horretarako laguntza erabiliko dugu. Baina guk tranpa bat egingo dugu. Ez oso harina naiz. Egina dekogun kasa hau erabiliko dugu. Beitu. Falta zaigu margostea. Bai. Eta horretarako Hobeto bebai- temperak. Bai, importantea da temperak erabiltzea, azkarrago egiteko pausu hau. Eta guk, egina dekogu, antzerkiaren magia da hau. Beitu, kasu honetan, erabili dugu teloia egiteko etxean aurkitu dugu eskularru bat. Ikusten duzuen ez edozein gauza balio du, gure antzerkitxoa egiteko. Loreak, brilli, edozein gauza balio du. Bai, zuen irudimena erabili, bakarrik hori. Ongi da, antzerkia behin eginda, falta zaigu, Historia, pertsonaiak, txontxongiloak... ongi da, emanaldia egiteko txontxongiloak egingo ditugu. Horretarako pentsatu behar dugu historioa, Marta esan duen moduan. Ze pertsonaiak erabiliko ditugu gaurko honetan? Umea, Ume bat, Bai. hori da, eta zer gehiago? zorgina... Zorgin bat, ondo da. Eta non gertatuko da gure historioa, non kokatuko dugu? Ondartzan. Ondartza batean. Bai, hondartzan. oso ondo. Baita ere, ikus dezazue, erabili dezakegu, aldizkarietan aurkitzen ditugun argazkiak. Hau, pertsonai moduan erabili dezakegu. Edo, ikusten duzuen moduan, marrazkiak, edota, etxean aurkitzen dugun gure argazkiak bebai, gu izateko gure historiaren protagonistak. Behin hau egina, moztuko dugu, Bai, moztuko. Bai. egindako marrazkia edo argazkia, eta behin moztuta jarriko diogu makillatxoak. Hori, orain, azalduko dizuegu. Guk badekogu prest gure pertsonaia. Bai, gure umetxoa, Beitu. eta olatu batzuk bebai prestatu ditugu, Bai. gure historiorako. Nola jarriko ditugu makillak? Bi modu daude, jarri aldugu goikaldean edo alde batetik zartxeko pertsonaiak. Kasu honetan, umea goikaldean... Eta olatuak alde batetik sartuko ditugu. Bai. Eta olatuak adibidez sartu ahal izateko, utziko diogu bekaldean zatitxo hau makillatxoa sartzeko eta gero itxasteko. Beitu. Martak egiten ari den moduan. Hemen. Guk hemen dikogu, ja, olatu batzuk eginak. Horrela sartuko dira, horrela mugituko dira. Baita ere mugimendu hau egin dute.
Eta bestalde badekogu gure beste pertsonaia hemen dekogu bebai egina. Esan dugun bezala, antzerkiaren magia. Eta? Ikusten duzuenez, sorgina badeko atzeko partea. Denbora baduzue, egin aldiozue aurreko eta atzeko partea. Hau Umea, behin eginda, horrela jartzen ari da. Beitu, Makila gure hemen. umean, zelo pixka batekin, oso erraza da. oso erraza da. Eta hau egina daukagunean, gure emanaldia has dezakegu. Kenduko dugu aurrean dekogun gauza guzti hauek, Bai. eta gure emanaldia hasiko da. Bazen behin, hegoaldeko hondartza batean, Ai, ume bat jolasten zebilela, se posa ondartza. eta bat batean, Ai. olatuak gogor jotzen zuten arroken kontra. Lagundu! Ai, lagundu! Ai. Egan egiten agertu zen sorgin bat. Zer gertatzen zaizume? Lagundu mesedez! Laguntza behar duzu, ongi da! Gilibilin, gilibalan, olatuak desager dadila! Eta holan, olatuak joan ziren. Ai, mila esker. Ez Sorry. horregatik. Ai. Eta alabazan, ala ez bazan, zer dadila? Kalabazan. Eskerrik asko oregoteagatik eta hurrengora arte. Gero arte. Agur!